Energia nuklearra Frantziako iparrorratza izan da azken 40 urtean, eta etorkizunean ere hala izango da bere ezaugarriengatik. Une électricité abondante, energia asko, merkea eta deskarbonizatua izatearen abantaila dauka. d'être décarboné. Hau da Graveleneko zentral nuklearra, Europar Batasuneko handiena. 900 megabateko 6 erreaktore ditu eta ezerk baino beto irudikatzen du Frantziaren apostu energetikoa. Izan ere, ez da berria, 1980koa da, baina oraindik ibilbide luzea dauka aurretik Frantziak bere erreaktoreen bizitza luzatuko duelako. Eta hemen bertan 2 erreaktore berri eraikiko ditu. Qu'il faut aussi prendre en avance. Beharrezkoa da aurreratzea erreaktoreak gelditu beharko direnean, argindarra ekoizten jarraitzeko prest egoteko. Produire l'électricité. Hori da energia atomikoaren ahulguneetako bat, denbora asko behar du. Le dernier réacteur. EDF-ek eraikitako azken erreaktorearen lanek 17 urte iraun zuten. Horregatik Frantzia alternatiba azkarrago baten bila dabil. SMR-ak erreaktore txiki modularrak dira, eta 4 urte inguru behar dira bat eraikitzeko. Ne plus faire de construction. Lekuan eraiki baino aurretik egindako piezak bertan enkajatzen dira, erreaktore txiki bat eraikitzeko. Hori zentral handietan ezin da egin. Plus compliqué. L'objectif le plus. Erreaktore hauen helburuan nire ustez bero deskarbonizatua sortzea da. La chaleur décarbonée. Nuklearrak ez du CO2rik sortzen, ez du klima aldaketan laguntzen beraz, baina desegiteko milaka urte behar dituzten hondakin erradioaktiboak eragiten ditu. Des déchets radioactifs. Oraindik ez dakigu nola kudeatu gure hondakin erradioaktiboak gure parke nuklear erraldoia abiatu eta 40 urtera. En parc nucléaire. On peut. Hondakinen kudeaketarako soluzio onak topa ditzakegu. Birziklapenaren ia 100% lortu daiteke adibidez. Herrialde batzuek ez dute egiten, baina Frantziak bai. Historian 2 istripu nuklear larri izan dira bakarrik, baina hondamendia izan ziren biak ere. Gravelineko zentrala, Fukushima bezala, kostaldean dago. Les centrales nucléaires qui sont sur la côte. Frantziako kostaldean dauden, zentral nuklearren altuera igo eginda. Par rapport à la mer de manière à Itsas mailarekiko egon litezkeen olatu handietatik babesteko. pourrait venir Gravelineko zentralak Frantzia iparraldeko herri txiki honetatik hartzen du bere izena. Baina egunerokoan nola da Europa osoko gune nuklear handienaren bizilaguna izatea. Zu zentralaren ondoan bizi zara. Moi, oui, je suis à Bai, 200 metrora. Eta inoiz arazorik izan duzu? Ez. Voilà. Jende asko bizi da Gravelinesen zentralari esker, enpresa handiak ere erakarri baititu. Et j'ai même travaillé. Nik neu zentraleko sukaldean egin nuen lan. Moi, j'ai jamais eu de problème. J'ai Ez dut inoiz ezer txarrik entzun. entendu des mauvais trucs de la centrale. Il y a Duela 40 urte, eraiki zutenean kontrako manifestari asko zegoen, baina uste dut orain inork ez lukeela nahiko ixtea. Europak burujabetza energetikoa bilatzen du, baina nuklearra ere ez da halakoa 100%. Nous n'avons pas de mine. Ez ditugu uranio meategiak Frantzian importazioen menpe gaude 100%. Pays fournisseur d'uranium. Hala eta guztiz ere Frantziaren apustua ez da dena nuklearrera. Etorkizuneko proiektuak energia berriztagarriekin partekatzen ditu inbertsioak. Plus de 100.000 milioi baino gehiago 6 erreaktore eraikitzeko. Gaur egun Frantzian garapen nuklearrak trantsizio energetikoa moteltzen du. Eolikoa, eguzki energia, hidroelektrikoa eta nuklearra dira biharko mix energetikoa.